Hemen bildu dira Andoaingo zenbait eragile, musikan ingurun proiektu baten proiektua bultzatu nahian, eta hain zuzen da Andoaingo 16 pieza, 16 pieza, batez ere Andoaingo 13 elkarte gastronomikoei eskainitakoak, dana bildu, Jose Mari Oiartzabal konposatzaileak eta egindakoak, eta horrekin diskoa bat grabatzea, hainbat musikari maila uneko, maila handikoak bilduta. Beak aurkeztu izatela, eta mentxe dauko Jose Ramon Berrondo bea, aurkeztuko diguna. A ber, nola hasi? Kontua da, hemen denetarik gaudela, justo hemen aurrean lau pertsona gaude. Eta horrena aurkezten hasiko naiz. Gurekin dago Jesus Mari Ibañez ontza elkarteko kidea den eta dagoen direktiban dagoen elkarteen ordezkari bezala jarri dugu. Gurekin dugu oso ezaguna dugun Jose Mari Oiartzabal musikaria handia. Gurekin dugu Nerea Ugalde oso entzuna da Andoaingo herria, porque lehiaketak eta dianak eta beti aurkeztu behar barin bada kartelarik edo Nereak eta aukera asko berak eramateko saria, oso emakume emankorra baita artista aldetik. Eta zer egiten dut nik hemen, askotan nire buruari galdera egiten diot. Hau dana sortu zen, Jose Mari laguna dudalako. Niretzako importantea da esatea, ez da, jodea. Berak eskatu zian, Jose Ramon, aurrea atea behar dugu. Eta berak, desolugo, dauka habilidadea musikala ikaragarria, eta berak nikan konfinatzen du, badudalako jendearekiko, horrelako lortzeko edo juntatzeko ahalmen txiki hori. Kontua da, Andoain herri politia dela, elkarte asko dauzkala, baina falta zaizkiola askotan, gauz horiek josi nola baitere, ezta? Hainbeste elkarte, egin dira ereserkiak elkarte horientzako, batzuk oso ezaguna dira, beste batzuk sortu ziren duela 2 urte, eta jotzen dira eta morradetan. Guretzako oso ezagunak direnak, orduan, zergatik ez egin diska formal bat hau aurrera eramateko. Horren proposamena egin genion udalari, uztailaren 15ean, bildu ginen udaleko ordezkariekin, eta erantzuna udalarena, politia izan duzan, baina bereik ikusten zetela, 400. urte hurrenaren kontu horrekin, disko formalago bat egiteko koroak sartuz, elizako organoa sartuz, beste formato bat aurre ikusten zutela. Gurea baina aurreago. Eta orduan izan duzan gurea, zegin dugu, indarra bat dugu aurrea atatzeko edo ez. Bilera bat egin gendun gure auzoan gainea, Altzizar basardian egin gendun gainea bilera hori, eta hor juntatu ginen 6 pertsona, eta esan gendun, gu 6en arten saiatuko gara hau aurrea ematen. Eta haren hasi hartakoa hemen gaude, guain. Gaur zenbait argazkiak atea ditugu, guain ez daude, baina beste 3 elkarteko kideak etorri da, erabat gustoratu dute gure ideia, eta asmoa da diska ateatzea. Gure kabuz, herriak sortutako diska. Herria sortutako diska hortan oso erreixa izan du zaigu, nolaz hemen ez dago inongo diru lortzeko inongo helbururik, jendea erriz lortu zaigu jonik, eskarak eman nahizket denei di baino, hain zuzen, Nereari izan duzan telefonoz deitu, berarekin hitz egin, esplikatu zertzan, eta segituan lotu zen ekimena honetara. Eta nigolako jendearekin edo zintokira joan gaitezke, porque azken bila, herri eraikitzen nahi gara. Hoi da gure kontua. Formatoa oso biribilketetan izango da, 16 biribilketa izango da, 14 elkarte daude, eta 14 elkarte hori, 13 elkarte, markatu. Izango da, gero beste 3 biribilketa bat, guretzako oso maitia dugun pertsona bati omenaldi egiten diogun hortan, Fernando Uribe Salgo, gure txarangako gainezke hemen, batutzen gaitu musikak gehien bat, ez da, eta kulturak. Zuzendaria, izango da baita ere, bigarrena, Gora Kale Txikiko ereserkia, zergatik ez, guk ere gure ereserkia eta hemen aportatzen nahi gara, eta gero denen ereserkia da, Jose Marik egin zuena, joan den urten eta estenatu zen, Andoaingo ereserkia. Ze jendea izango da? Musikari moduan. Gipuzkoa mailako musikari goi mailakoak etorriko dira. Beste ikastetxeetan klaseak ematen nahi dian jendea
askok eta askok etorri dira laguna dauzkagulako. Baina baita ere beste batzuk, naiz eta lagunak ez izan Jose Mari duen ospea erakarrita. Hau da, zeinek bultzatzen du hau? Ba, Jose Mari Oiarzabalek bultzatzen du. Eta niretzako oso erretxe izan du da. 25 musikari horiek lortzea. Horiek etorriko dira musutruk. Hau da, herri ekimena eta bere lotzen dira herri ekimena hontara. Saiatuko gara, alden, Andoaindar gehienak sortzen, baina kanpotik ere ekarri behar dugu. Ba, bueno, maila hori emateko. Garate estudiotan egingo da. Baitare, aipamena egin behar dut. Gurekin bordatu dira oso ondo. Hau esplikatu zitzaien, eta nolaz ez dan diruaren truke, beraiek ere, hombre, gastuak baditugu, baina baitare ikusita beren aurrekontua, desde luego gu sentitzen gara privilegiatu. Ya lo creo, bai. Hori da, portada diskoarena nerearena izango da, eta, bueno, nereak izango du aukera, ba, bueno, disko guzti horiek zabalduko dira, Andoain osoan. Elkarteko kideak juntatu ziren gurekin, noiz ekatu ginen, eta, jo, ba, gustatu zaie pila bat, eta konpromiso puntu bat hartu dute, ba, guk hartu ditugu hainbeste diska. Orduan, nik uste autofinantziatzeko gaitasuna badegula. Eta hori da bizkat gure asmoa. Ez dakit nola ikusten dezuen, zuek elkarte bezala, Jesus, ze iritzia dezue ekimen honi buruz. Aurrez, ekibiar da, zuze guztiko abestik atera, bere tamborrakin eta barrilakin joko dugu, ensaio txiki bat ingo dugu, eta aurrean mierda, antxo. Eta ingo da, aurkezpen ofiziala ingo da, ez? Saiatuko jende aurrean. Gauzatxo bat aztu zaigu, badirudi jo, musikaria bakarrik ez, herriko eragileak izango dira, gu konbidatuko ditugu, elkarte bakoitzatik gutxienez 2 pertsona, danborrak eta kupertxoakin jo dezaten. Eta berai sentitu daitezen, ni ere disko horren parte izan nintzen, parte eragile zuzena. Aurkezpena komentatzen aizinean, guretzako ez da inzaila. Gu txaranga bateko kidea gara, danak ezotzen dugu gorakale txiki txaranga, ez dauka inongo helburu ekonomikorik, beraz guk bai egingo degula. Hola eskatuz gero elkarteekin eta posible diguen saiatzea, eta elkarte bakoitzaren ere sarkia jotzea, eta herri mailan egitea. Hortan bai jarriko geha harremanetan udalarekin, ea uzten digun bastero kulturgunea, nolaz izango den herritarrentzako zerbait eskaintza eta ez dagoen dirutuken, ba, uzten digun gutxienez estalpe hori edo aurkezpen hori egiteko. Baina hori aurreako izango da. Gauzatxo bat, bukatzen egira, baina gauzatxo bat, egiro mozuzak nahi genean. Gauzatxo bat, diska honen aurkezpena, grabazioa egingo da, Otsailaren 28an. Eta aurkezpena egingo da apirilaren 2. 15aldian. Santa Cruz jaiak, baino lehen Santa Cruz jaiak dira urteko lehenengo jaiak Andoain. Eta orduako nahi dugu danak eragile guztiak izan dezaten bere diska. Bai, arki. Espero engatzen geha. Zuen grabazioa, zuen aurkezpena, eta, bueno, hemen hilabete gutxi barru izango dela. Ezta? Arki, eskerrik asko. Zuri.